Apa, egunon. Kaixo? Kaixo. Ze moduz? Ondo, hementxe, erosketak egiten. Zer egiten? Erosketak. Erosketak? Bai. Hola? Gurpil batean. Zure izena? Markel. Markel? Ni zuaitz. Gelditu zaitizke momentu bat? Bai, noski. Markel, kabellitu egiten erosketak egitera? Bai, noski. Hori normala da zuretzat? Bueno, entrenatzeko eta bada. Baina, entrenatu zertan, gurpil baten ibiltzen? Bai. Zenbat eta gauza gehiago egin eta zenbat eta ordu gehiago sartu, orduan eta gehiago entrenatzen da. Orain dela urte batzuk erronkasko jartzen nion eure buruari gurpil bakarrean ibiltzeko. Eta bueno, zenitzen erronko oso txikiekin, barrekta bat egiten gurpil bakarrean. Zenbat metrotakoa edo? Bueno, hasieran gutxi, hasieran 5 metro, 10 metro, 100 metro, kilometro erdi, eta gero eta gehiago. Horrengo erronka izan zen, hemen daukagun urkuluko urtegigari buelta ematea. Ze distantzia? 7 kilometro ditzu. 7 kilometro? Hori da. 7 kilometro gurpil bakarren gainean? Claro. Eta ez buelta dakarrik. 2, 3, 4, gelditu gabe, jarraian. Ta, erronka handiagorik egin duzu? Bueno, ego ditzu mendate batzuk. Turmaleta adibidez. Turmaleta? Gurpil bakarren gainean? Atzako gurpilarekin. Turmaleta? Bai. Gelditu gabe? Horrela. Zenbat denbora behar izan zen duen? Ordu eta 49 minutu uste dut. Ordu eta 49 minutu? Ostra! Egongo da jendea bi gurpilen gainean denbora gehiago behar duena? Bai. Igoetzen gindoazen bitartean horrelatu gendituen batzuk bi gurpiletan zindoazena. Bai? Beraien horregi ikusteko asan. Claro. Asko esaten zutena da jo harakeago. Jo harakeago? Retiro. Claro. Gogorra izango zen bai. Markel, da pentsatzen dut kabellitu egiten hemen inguruan onena izango zarela? Seguruenik bai. Horrein dela urte batzuk bai errekorra egin ditu nauen. Rekorra? Horrela. Atxabaltako rekorra, edo zer? Ez, munduko eta Guinness errekorra. Guinness errekorra gainditu zen du? Bai. Zein zan? Ordu betean ea nork egite zaben kabellitorik luzeena. Ordu betean kabellitorik luzeena? Bai. Oda, distantzia gehien nork egite zuen? Hori da. Eta zenbatean zegoen rekorra? Horreko rekorra zagoen 24,7 kilometroan, eta neuken ditu nagoen 29,84 kilometrotara. Ordu betean 29,84 kilometro kabellitu eginez? Kabellitoan aurreko gurpilak inoiz lurra ikutu gabe. Atxabaltako Markel, rekor Guinness? Bai. Ostra, eta liburuan agertu zinen, rekor Guinness liburuan? Egia esateko ez nuen erregistratu. Ez? Papeleo mordoa da. Papeleoa? Lan gehiago papeleoa egiten, rekorra gainditzen baino. Lan gehiago papeleoa egiten, rekorra gainditzen baino? Bai. Markel, oin ze plan? Erosketak egiten jarratxu bikot. Erosketak? Bai. Gurpil baten gainean? Noski. Laguntzen edozu, Markel? Hobeto, bai. Utsuko zutu ogia nahi bozu? Ederto. Eta... edozun. Vale. Markel, ze behar dozu? Kilo erdi mandarina. Kilo erdi mandarina? Bai. Nere kontu. Listo, Markel? Vale, pasen aurrera. Aurrera? Markel, oin ze behar dozu? Gosaltzeko. Gosaltzeko? Bai. Zer? Esnea eta zerealak. Hemen? Bai. Nere kontu. Eskerrik asko. Markel, esnea eta zerealak. Bai. Eta bain? Ontxe gosaltzera. Gosaltzera? Bazen. Markel, hemen bizizera etxean gozalduko dugu, o zer? Ez. Zer ez? Bertan, bizikletan gabiltzela gozalduko. Bertan? Bai. Nun? Bizikletan. Atera guztazu katilua? Katilua nun? Motxilatik. Katilua? Bai. Markel, katilua. Bale, eta bain? Ontxe esnea. Esnia? Bai. Hola, gozaldu behar du? Epa. Zereal batzuk, bai, bota. Gauen, sos. Bale, ez da erreza, Hola, gozalduko zu? Noski. Ez da egia izango. Hola, gozaltzen. Kabellitu egiten da gozaltzen. Ez ne pixkat? Ez da, burro bat. Zaiago niretzat, Apa, Markel!
Bueno. Apa, Markel. Bravo. Munduko rekord Guinness bat lortu zuen Markelek duela urte batzuk, baina etzen erregistratu, papeleo asko inbertsalako. Gauza bat esango izuet, zuek ez duzu ikusi, baina guk gozaltzen jarraitu genuen. Hobe esan da, Markelek gozaltzen jarraitu zuen. Eta beste rekord bat, Guinness rekord bat gainditu zuen, ero lortu zuen. Bizikletan atzeko grupilean gainean joan da, inork inoiz egin duen gozari kompletoena. Markel pentsatuko duzu, bai, zuaitz, bai. Baina, liburuan ez da erregistratuko ze papeleo asko inbar da. Lasai. Papeleo hain da dago. Eta beraz, liburuan agertzen da zure rekorra. Ikusiko dugu zein den rekorra. Hementxe daukagu, Branch on the bike, hau dena izun, kabailitu iten. Kafesnea, zerealak, tostada mermeladakin, benediktini arrautzak, irugierra, babarrunak, izokina guatekateakin, pam, tumaka, krepak nutelakin, gofreak txokolateakin, meloia eta txampaina. Eta beraz, oin baita txalondi bat, hemen daukagu Markelen rekord Guinnessa. Ni papelak amo ditu.